Eta herrian egiten diren erosketak jasangarriagoak izate alderan, Sopelako udalak bat egin du taperra erabiltzeko ekimenarekin. Asmoa da, pixkanaka bada ere, plastikoen eta paperen erabilera gutxitzea. Eta horregatik, taperrak banatuko dizkiete familiei erosketak ekologikoak izan daitezen. Ideia bikaina, geure planeta babesteko. Sopelan arrandegira taperrarekin etorri beharko dute bizilagunek hemendik antzinera, edo horixe aholkatu dute behin udaletik. Sopelan taperra kalera kanpaina martxan paratu dute. Kanpaina hobera Sopelak hondakinen kontseiluak sortu eban. Sopelak hondakinen kontseilua da hondakinak kudeatzeko kontseilua sortu dana, herritarrak eta politikoak osatzen duguna. Eta, bueno, 3 filosofiaren lehenengo errea murrizketa bera dena sustatzeko kanpaina bat da. Beraz, herritarrei taperrak emango jake, hilabete eta erditan zehar, eta, bueno, komertziotara eta dendetara, herriko dendetara batez ere joatea, eta, bueno, bestetara be bai, eta hemen arraina da okela eta bertan erosteko. Jende animatzeko zozketa bat ere antolatu duzu, ezta? Bai, hilabetero 30 euroko bale batzuk zozketatuko ditugu, kanpainan partatzen duten saltokietan gastatzeko. Eta irabazleak be bai, taper batzuk jasoko ditu ekimenean jarraitzeko. Zein da herritarren harrera momentuz? Momentuz ondo, jende asko hurbildu da udaletxera taperra jasotzen. Momentuz 150 pertsona inguru pasatu dira, ja. Bizkaian taperra erabiltzeko kanpaina martxan paratzen duen bigarren udalerria da Sopela. Markina Xemen izan zelemizikoa eta badirudi hemendik antzinera herri gehiagotan ere martxan paratuko dutela gisa honetako kanpainarik. Herritarrei agitzi ideia ona iduritzen zaie. Bai, idea ekologikoa iruditzen zait eta garbia, konpak egiteko ondo da. Kanpaina oso ideia ona iruditzen zait, residuak eta uretan bukatzen direlako eta kanpaina hau martxan jarrita murriztu aldirelako. Plastikoa baindikan gehiagik erabiltzen dugu, hondakinak gutxitzeko edo balio baldin badu, ondo derizot. Kanpaina ezagutzen dut eta atzo hartu gendun taperra. Erabiliko duzue? Bai, bai. A mí me parece una buena idea y he cogido mi tupper para utilizarlo. Papel albal edo erabili barrean, taper honekin sartzeko aukera baldin badokazu, hondakin gutxigo eta ez dakit boltsa gutxigo edo plastiko gutxigo edo... Nabaritzen daia, jendea taperrarekin etortzen zaizu, ona, arrandegira? Bai, hasi dira ja etortzen, eta kanpaina berri bat da, eta espero dugula hori gero eta jende gehiago etortzea. Zuentzako ere ona da hau? Bai, guretzako ondo, eta bitin bat txikia denez, baina ondo. Zergatik da ona zuentzat? Igual nik uste dut da medio ambientegatik be bai, eta hori, nik uste dut ondo dago. Zenbat nahi duzu? Oso ondo. Patxo, zu erosketak taperrarekin egiten dituzu? Bai, lehenengo bider da, baina nire utzat higieniku da. Papera eta beste papera eta plastikuk eta nire uste dut, hau dela higieniku oso ona. Dendatik sukaldera hondakin barik, Sopelan taperra kalera, kanpainarekin jendea ados, eta hemendik antzinera arrandegi eta harategietan geroz eta taper gehiago ikusten dugun. Sopelatik, Joseba Olagarai, Euskal Herria zuzenean.